Bilduk ez ditu udal gobernu batzordeak proposatutako ordenantza fiskalak babestuko. Ez dutelako fiskalitate justu eta progresiboago bat bilatzen. Datorren ikasturtean ere, zama fiskala bilbotarren gainean geratuko da. Zenbait enpresa aske utziz. Batik bat, hiri ezin sustapenerako enpresak eta enpresa eraikitzaileak. Eta ez dituelako gutxien dutenentzako obariak aurre ikusten, azken hauek krisia modu latzenean pairatzen dutenak izanik. Bildu udal taldea ez dago udal tasa eta zergen KPI edo IPCA igotzearen kontra. Aldiz, gure ustez, gehikuntza hauei kalitatezko zerbitzuak eskaintzeko beharrezkoak izanik, hainbat neurri fiskal aplikatu behar zaie, mailakatzean eta ordaintzaileen diru sarreren arabera, antolatutakoak hain zuzen. Azken honetan, zuzen-zuzenean egiten dugu talka PNV-ek aurkeztutako proposamenarekin. Gobernu batzordearen proposamena aurreko urtean aurkeztutakoaren kopia hutsa da. Hauze bera, Bilboko ekonomia dinamizatu eta krisiari irtenbidea emateko tresna eraginkor gisa aurkeztu zitzaigun. Izan ere, aipatutako neurriak ez dira baliagarriak izan egoera ekonomika sustatzeko. Beraz, oso zalantzagarria da aurtengoa areagotzeko balioko ote duten. Datu ekonomikoek, langabezerenak esate baterako, erabat gezurtatzen dute behintzat. Estatuko enplegu zerbitzuaren arabera, 2012ko abuztuaren batean Bilboko langabetuen kopurua 29.691 igo da. 2011ko abenduaren bukaeran 27.360 zen bitartean. Hau da, 108.45 altuagoa. Honela bada, gobernu batzordeak aurkezten dituen 16 neurri horien helburua enpresak fiskalki askatzea da, dagokien zama fiskala gainontzeko hiritargoaren gainean jarriz. Enprese jasotzen dituzten obariak, batez ere, hiri ezin sustapenerako enpresak eta enpresa eraikitzaileek, enpresa handiez ari gara eta ez obra txikiak egiten dituzten enpresa txikiez, ez da merkatu txikiaz ere. Azken honek gure babes fiskala merezi baitu. Denon poltsikotik ordaintzen dugu diru transferentzia dakarte, hau da, gu guztion zergekin enpresa pribatuen onurarako. Obari hauekin jasotzen ez dena, hiritarrei eskatzen zaie. Bildun, faltan botatzen dugu eztabaida sakona ematea udal honek duen politika fiskalaren inguruan. Era honetan, politika sozialak, hiritarren ongizatea, mugikortasuna edota inguru giroarekin errespetua hobesten duten bestelako politika sozioekonomikoak martxan jarri ahal izateko. Finean, bestelako hiri eredu bat martxan jarri ahal izateko. Gauzak honela, Bilduk 25 emendakin aurkeztu ditu fiskalitate progresibo bat alegia justuago bat lortu ahal izateko. Ahal den zergetan, gehien daukanak gehiago ordaindu dezala. Gutxien daukanak edota bazterketa sozialaren atea joka duten horiek obari gehien izan ditzaten. Proposamen berritzaile gisa eta zerga eta tasen sistema progresiboa ezarri asmoz gure proposamena obariak errentaren arabera ematea da. Zentzu honetan, Getxon aurtengoan martxan jarri den bezala, errentaren araberako obariak proposatzen ditugu zaborren bilketan, estolderian, garraio publikoan, kirol zerbitzuetan, musika eskolan, eta OHZ edo IBI-an errenta bazuenak 180-eraino sarituz. Bada, kotxeen zergari dagokionez,
potentzia tarte desberdinak modu mailakatu batean zuzentzen dituen emendakina aurkeztu ditugu bebai. Ezin dugu onartu obariak enpresei ematea mozkinak izan ote dituzten kontutan hartu gabe. Zazpi emendakin norabide honetan doaz, hiritarrok enpresei bideratutako transferentzia zuzentzera. Zazpiak, enpresei modu orokorrean ematen zaizkien obariak kentzeko bideratuta daude. Jarduera ekonomikotik eratorritako irabaziei erreparatu gabe. Ondorengo zerga eta tasetan. Obra tasa, gainbalioa, EIOZ edo IZIO, OHZ edo IBI, JEZ edo IAE. Zazpi emendakin aurkeztuko ditugu Bilbon mugikortasuna eta garraio publikoaren erabilera bultzatu dadin. Prezioa jaitsi eta inguruko hirietakoekin berdinduz. Gasteiz esate baterako Bilborentzako adibide argia da gai honetan. Elkar bizitza unitatea urtean 16.000 euro baino gutxiagoko errenta duten langabetuei eta 24 urte baino gutxiagokoei obaridun txartela eskaintzen zaielarik. Zentzu honetan, taoren 15 minutu baino gutxiagoko aparkalekuen doakotasunaren kontra bozkatuko dugu. Ez baitugu egoki ikusten. Honek trafikoa are gehiago zaildu dezakelako eta inguro giro terminoei dagokionez Bilbo ez jasangarri bat bultzatzen duelako. Izan ere, denbora tarte horren gaur egungo prezioa oso txikia da, hau da, 25 zentimo baino ez. Beraz, aitzakia banaketa profesionalak ez kaltetzea bada, bestelako metodoak daude horretarako. 120ko berapenekin kirolaren jarduera bultzatu nahi dugu. Musika ikastea, etxeko laguntza bezalako zerbitzu publikoak edota Bilbao kirolareko gazte kuota 26 urte arte luzatzearen aukera. Etxe bizitza hutsak zigortzeko eskatuko dugu zabor tasetan 260 euroko osagarri zama ezarriz. Merkatu irigarrira atera daitezen bilatu nahi dugu neurri honekin. Materia organikoa aprobetsatzeko beharra bere gain hartzea hautatzen duten pertsonak saritu nahi ditugu 130ko obariarekin. Azkenik, bi emendakinekin erlijio erakundeek zabor eta estolderia tasetan jasotzen dituzten privilegio eta obariak zuzendu nahi ditugu.